batez ere oso babestuta, azkenean talde guztia dago niri begira, niri laguntzeko prest, eta horrek lasaitasun handia ematen dizu, eta momentu turrerako dana prest egongo dela ziurtatzen dizu. Niretzako oso pozik, Mikel orain dela urte asko ezagutzen dut, da berarekin lan egin ahal izatea postasun bat, eta gainera hori zerbaitetan lagundu baldin badio, eta garaipenak lortzen baldin bada, askoz hobeto. Hain urrutiko talde batean zaudenean, toki guztietako jendea dagoenean, etxeko norbait izatea, asko errazten du gauzak eta konfiantza gehiago daukazu, Hurbilago egonda gauzak errazago dira, da beti batu zaitezke kafe bat hartzeko eta gauzak nola diren komentatzeko, McLaren izatea aukerak ematen digu teknologia aldetik asko betzeko, eta nire kasuan bai, nik lan egiteko modu honetan, Rodeling horrek jarri duen lan egiteko modu honetan, ez dut aurretik lan egin, eta egia esan niretzako hori berria izan da. Mikelek Rod eskaitik ezagutzen du, baino berak erabiltzen duen metodologia berria da nire kasuan, eta uste dut oso ondo da bilera. Arraroa eta ezberdina da guztiontzat, baina kirol hau aurrera ateratzeko moldatu behar gara eta berdin da, noiz diren azterketak eta nola, eta adibidez turreko bero hori, normalean dagoen bero hori saiestuko dugu, baina beste arazo batzuk egongo dira seguro, baina aurrera atera behar dugu dago eta prest gaude horretarako. Nik Mikelekin bat nator, ez da egoera normala, baina eskerrak badirudi pizkat tenboradako karrera batzuk aurrera atera izango direla, behintzat hori dirudi, datorrela ongi etorria moldatu beharko gara. Egia esan publiko barik lasterketak oso ezberdinak izango dira, azken finean txirrindularitza da publikoa eta jendea eta inguruan dagoelako, orduan aldaketa oso arraro izango da. Uste dut, pertsonaren bat egongo dela, hori espero dugu. Azkenean babes horri indar asko ematen digu eta espero dugu baten bat egotea. Gure kasuan hasieratik turra zen helburua, orduan egoera honekin uste dut objektiboak asko oso ondo aukeratu behar direla eta gure kasuan turra izango da gure objektibo nagusia, orduan ahalik eta hoberen egitea saiatuko gara, ea podionean bukatzeko aukera daukagun eta listo, ez da gutxi. Taldeko helburu importantena turra da Mikelekin egitea, Mikel erakutsi du gai dela hor egoteko, eta orduan bere aukera da eta horretan saiatuko gara. Aurten zaila izango da asmatzea, mendiko edo erdi mendiko etapa asko daude, baina agian Pirineoak ez dute garrantzi handia hasieran, baina lehenengo asteburu gogorra izango da eta agian sorpresak daudean. Nik txirrindulari beti esaten diet bat irabazteko 100 galdu behar direla. Eta berez txirrindularitza hori da, da saiatu eta azkenean etortzen da. Da gure kirolak duen ezaugarri bat eta horrela ulertu behar da eta zenbat eta azkarrago hori ulertu hobeto eta gehiago disfrutatuko dozu bizikletan egin.